Judith Erañanaz, eta Atronen komunikazio eta marketing arloan itxen dut lan, administrazio zati babe bai, iruten dut. Gorka Martinez dela edaga naiz, bere aholkularitza eta berrikuntzako arduraduna, eta Atronek berak ere gauza asko egiten ditu. Jardora fisiko eta kirolan bidez, osasun ohitura sustatzen. Hor sartzen da egiten dugun guztia, eta hori da nolabait amankomunean zerbitzu guztietan ematen dana. Gu Baieran sartu ginen usteot 2024 urtean. Norbera bere lanien sartzen da nien, gure kasuen kooperatiba pribatua gara, baina beste errealitate batzuk ezagutzia be oso ondo etortzen da, eta bakotxak zer egiten dauen. Aukera dau danondako ez, eta bata bestiangan apoiau eta danok sendotuta urteteko bertatik, ez? Guk eskualdeko enpresa danak gonbidatzen ditugu elkartera batzera, azken finean guri lagungarri izan bajaku, besti bai noski etorriko jakela ondo. Eta sinergia pilo bat aprobetxatzen die, proiektu asko ezagutzen die, partekatu egiten die, eta gero kontrara ez da larregi eskatzen besta. Azkenien biltzen gare hilien behin, astelehen eta momentuz, pare bat ordu, eta ez da suposatzen lan estrarik.